Elkar, hori da, gaurko izatearen helburuetako bat. Eta sortu euskararen alde lan egiteko prest dagoen edozeinentzat, eroso izango diran espazioak, egiturak eta dinamikak. Bigarrena adostu. Bazen adostea minimo bat. Baina adostu ez minimotik, baizik eta adostu minimotatik. Eta minimo horiek dira politika aktiboa, horiek dira kompromiso aktiboa, horiek dira praktikora bateko aurrera pauso senda. Eta irabazi. Irabazi hiztunak, irabazi funtzioak, irabazi espazioak eta abanti. Bien, hori esan da, eta Zaldibarren zer. Zaldibarren Euskal Herriko beste leku bezala planteatzen dena da inertziak hausten hastea. Egia da, gauza asko egin dela, baina inertziak ere sortu dira. Inertziak, organizatiboa, personala, eta Euskaraldiaren bidez, aurrena maila individualean eta gero maila kolektibo, enpresa, elkarte, instituzioetan, planteatzen dena da, batez ere da, guazen, aktibatzea eta inertziak uskatzea. Alegia, aztertu dezagun, nun egin genezaken euskaraz, eta horrek ez dugun egiten. Eta guazen, horrela gauzak ematen ez. Eta horrek esan nahi du, gaia erdigunera ekartzea. Eta gaia erdigunera ekartzea da, gaiari garrantzia ematea, lehentasuna ematea, jarraipena egitea, eta hori, udaletxetan, elkartetan, enpresetan eta bat. Ikastetxetan eta ikastetxetan ere. Batzuetan gertatzen den, lehen askotan egitzen naiz, usaitzen duzu, 5. minutuan, serio, haidean, edo dan ikastetxo batzuk. Ikastek bera daizea, antzematen dute, ea ikastetxea, kirol elkartea, zer dio edan, edo dan pixkat bat. Hay que hacer tú tranquila, viene el 3 de diciembre, lo de Euskera, el día de Euskera, se ponen más nerviosos, pero no, haces un baile, les gusta que bailes, luego ven las navidades, se les pasa y ya está, se olvidan y tal, hasta el año que viene. Hori gertatzen. Eta hori, usaitu egiten da, eta hori, bat transmititu egiten da. Ikastetxetan, udaletxetan, enpresetan eta bat. Horregatik, esaten dugu, gai artigunera. Esaten dugu, aktibazioa da euskararen aldeko aukera guztioiek azaltu eta politika aktiboa jartzea, eta zeharkakotasuna. Hau mundu guztiari dagokion. Gero xerru. Egia da, ez badago guri nervioso jantzen naiz. Eta badingo dut gero ez dutet, estima eta honekin batera, horrekin esaten du, diskurso multzo koherente bat ere, ez? Eta hori, hainbatutakoa, zoru komunaren idea, elkarlanaren idea, diskurso bateratzaile bat ere lantzen joatea, praktika koherentea, ez daude euskararen, ez diogu jendeari eskatzen, ja, euskararen alde egotea. Eskatzen diogu egitea. Hori da, bakuntza beren egotea, baina hori. Egotetik egitera. Zeharkakotasuna eta lehentasuna alden kasuetan. Eta hortik dator, kasu egiten. Dakienari kasu. Eta hortik dator pixa planteamendua. Planteamendua hasi zen oso modu kuriosoan, Lutxo egiak egin zuen, aurretik, zeuden, esperientziak eta historiak, eta egin zuen esperimentu sozial bat eta izan zen, hilabete batez Bilbon, erterarik erabili gabe bizira urtean. Euskeraz, kasura ematen du inglesez. Historia hartatik etorri izan egian jarri zuten horrelako euskeraz bizitzeko prozedura bat, eta egitasmoan martxan jarri zuten, eta gero etorri izan, pixar, behartu zuen historia izan zen Lasar teoriako esperientzia. Lasar teoria, soziologikoki, esango luke, Zaldibarren antza izan dezakela, ezagupen ari dagoen ez da bat, eta han lortu zuten 4.000
biztante aktibatzea egitasmoetan. Eta orduan sortu zian, hau biziak eta baina enpresa. Eta nik uste, arek ekarri du lehia, posibilitazioak hau guztiak Euskal Herri osora zabaltzea, bai, topagunearen eta Euskal Gintzaren bidetik, eta baita ere udal eta instituzio bidetik, ez? Zer da hau? Zer buru dauzko? Esan dagoa, inertzia buskatu. Egotetik egitea. Personen hizkuntza ohiturak aldatzen saiatzea. Edozein lekutan, galdetzen baldin baduzu, nik askotan galdetuen. Euskaraz egin dezakezun egoeratan zergatik ez duzu euskaraz egiten, erantzunik aipatuena ohitura. Eta ohiturak errexago aldatzen dira kolektiboki, individualki bai. Ze talde batian, diferente hitzeiten duna, edo da heroia, edo da frikia. Orduan, ez da, adosten joatea hori ez. Eta eguneroko bizitzan, eta maila progresibo batia. Ariketa bada. Ariketa simple bezain garrantzitsu bezain zain batzuetan. Ez beti. Eta gero dago, persona eta entitateen erantzukizun partekatua. Esate baterako, lehen urte honetan, batez ere, personak aktibatzea ikusi da helburu bezala, baina personen aktibaziorako ere, erakunde eta kolektiboen babesa ere eskatuko da. Esate, jarri baldintzak ere, hau erresagoa izan da dira. Bera, adibide etxo bat, eta hau, iaz gertago zitzaren eta oso polita da. Mendi Film Festival, Bilbon egiten duten, tokatu zitzaren, telebistako gorbero historiarekin, sari bat eman nion, Nepaleko zuzendari bat. Eta dokumentaleko protagonistari. Da, Sunakali, behitzen da, kaki. Aukera hori bat sartu, zoragarri da. Sunakali da, 19 urteko neska gazte bat, Nepaleko mendi puntan, futbol talde bateko kapitaina izan dago. Eta kontatzen dute, neskan talde hori nola osatu zen, ikusgarria irudiak baloia 200 metro maldan berak horrekan eta neska guztik atzetik, eta zoragarri da. Asuntoak, saria emateak honitzen, BBV-ekan gerranbia eta areto hortan, 200 lume, zeuden, publiko bezala, sarrera nire belarri handiak ondo zabaldu eta ez duen euskerarik entzun, erdea zetzian, batzu baina oso uniformatu bat bizatzen dut, hauek eskola tipoa dira, somatzen zen dut. Eta ekitaldia izan, 3 hizkuntzetan. Ingles, Nepali, euskera. Sunakali betzekin inglesez, bakarrik Nepaliz, besteak itzultzezu, nik xioxanekinak gero itzultzailea gerokan, lio bat. Pelikula 3 hizkuntzetan, Nepaliz, azpititulatuta inglesez eta euskaraz. Bukatu zen pelikula, galderarik baldoa. Boston nuke. Denek, galdera guztiak, euskaraz. Eta nori norken bat zebilean. Komentzituta nago. Bi esaldi esan banitu erderaz, galdera guztiak erderaz esan. Umek urretu zuten. ¿Tú sabes Nepali? No. Pues parece que va de vasco, pues pregunta vasco. Punto. Baldintzak sortu ziren, hori gertatzen ditu. Historia egitea. Eta hori, entitateen erantzukizun partekatua eta Euskal Herri sareak ere aktibatu eta indartzea. Egitasmo honen beste helburuetako bat. Eta ze planteatuko da? 11 egun euskeraz. Leku bakoitzaren errealitatera egokitutako egitasmoa izango da. Ekimen kolektiboa da, babes soziala ere beharrezkoa da, salto hori emateko eta jendea animatzeko. Egiteko moduak eta prozedurak garrantzia handia dute. Hau ez da urte bateko kontua. Hemen inbertituen behar dut, eta hor, importantea gauzak nola egiten dira, zer egiten da, hori ondo aztertu da. Hemen
presarik gabe eta pazientzia horiarekin. Lehendik ere badukagu, baina eta gelditu barik, hori ere bai. Arritmo hartuta ere, ez da arritmo batik. Eta langitu oso baten parte da. Azaroren 23-tik abenduaren 3-ra. 16 urtetik gorako herritarrentzat. Nahi etorreko dira. Zango dira. Baina guazen gu, ejemplo hona batean. Eta Euskal Herri osoa, alik eta leku bilaretan. Eta gero hor daude, ja nahiko ezagun egiten ari dian bi konzeptu, ez? Hau bizia eta belarri prestak. Hau bizia zer da? Hau bizia da, hitzetan esan da, lehenengo hitza euskara zingo duena, eta arazorik ez bali dago, bigarren ere bai. Hamaika egun eta. Hala, hamaika egun. Eta belarri presta zen da? Belarri presta izan ditik euskara zakina, baina esaten da jode. Ni hortaz nahi zaproitzen, baina bueno, nekin euskara zaintzen guztiari, nik euskara zenantuko dio, edo euskara ulertu baina ausartzen ez dena eta esaten da, mira. Yo no te voy a contestar en euskera, pero tú hablas en euskera. Oida, hori bezain simple, bezain garrantzitsu, bezain klabe. Eta probatu jozen duten, gehien zuenok, eta batzutan zenbat sorpresa hartzen dituzu, lehenengo hitza euskara zaitezunean. Zenbat sorpresa. Asko. Gehienetan honak. Beti da. Gure aitona, bilatu hartakoak besatzezuna, artikulo 3, kasurik ez. Eta hemetik, hasiko gara. Hau da, aktibatu nahi duguna. Eta hori nola aktibatu? Elkarlanean, hemen elkarri babes emanez, prozesuari garrantzia eman da, eta prozesuari garrantzia ematea da, jende ondo informatzea, prestatzea, beldurrak usiatu, animatu, ilusionatu, zail ikusten den hori ikuste oso goza simplea dela. Kendu pixua, eta bihurtu ariketa bat. Zertik bat, hor lanean, diseinatzen eta lan taldeko listoetako batek, badia batzuk oso honak, eta esaten zuen, ez erabilia beste erronka. Ez ariketa da, ez da. Ez da ariketa. Xua beti. Ez. Uxo behar da, ez da, biloak noliko dut. Biloak horre euskera. Eta bueno, zukartea, bale benga mekamena letxe. Hoi da, hori bezain simplea. Batzorde bat egatu, ahalik eta Euskal Herriko auzo edo horrek gehienetan, herritarrak prestatu, hori ere importantea da, dauden dauzkagun autopercepzio, beldur, histori, horiek ere. Herritar aktiboen 11 osatu. Hau da, planteatuko dena, ze 11 personarekin eman duzu urrez bat aurrera. Venga, familian, laguna, lankide, ezagun, dendari, animatzen atzean. Eta hau da, aspaldik komentatzen eginean historio batean plasmazioa eta da. Aldaketa linguistikoak, hemen, askotan Euskal Herriak baduko horretarako berez. Hitz egiten dugu euskerari buruz. Eta gaude euskeraren alde. Baina ez dugu hitz egiten gu biok, gure taldeak, gure batzordeak, gure lan taldeak, nola funtzionatuko. Ematen du, ostras, hor da problema, eta hor, klak, horiek, hor, eman nahi dira. Jetxi, eta jetxi, ilusioz, jetxi, alaitasunez, jetxi, gaina harremanak hobetzeko espirituarekin, jetxi aurrera egiteko goguarekin, alegia. Adostuko dugu, 11 egun hauetan, egingo dugula gauza bat, aspaldi egin nahi genuena, eta edozein arrazoirengatik gauzak egin hemendik aurrera, egingo dugu. Egingo dugu, herri patxo, egingo dugu gotxu, eta gaina parrez. Gaina aprobetxatuko dugu, gehiago itxeiteko. Itxeiteko, kafen bat, talde. Eta gero, izena eman da eta aktibatu. Hori.
Eta guztiatzat, Euskaldunek euskara gehiago erabiltzeko urratsak ematea, tokian tokiko euskalgintza aktibatzea, entitatek euskara ezarritzeko neurriak hartu ditzaten sustatzea, eta hamaika egunetan sortutako dinamika ondoren ere mantentzea. Aurten, maila individualean eta hurrengo urtetik aurrera hori maila kolektiboetara. Maila kolektiboen dira elkartean, dira erakundean, dira enpresak, eta hau lanildo gisa planteatuta. Hau ez da, urte bateko kontua, hau, prozesu luzea. Hori hartu behar da, eta hau ez da ere, euskarak dituen helburu, erronka eta guztiak soluzionatuko dituen gauza. Ez da, oso gauza konkretua eta balio duena. Gero, gauza askoz gehiago egin bat.